Ezkuntza sailburua, Cristina Uriarte anderea, Euskadiko Eskola Kontseiluko presidenta anderea, Neli Azaitegi, Eudeleko zuzendari nagusia, Mar Zabala, Ezkuntza Departamentuko kideok, Ezkuntza Komunitateko kideok, eta era berean Euskadiko hiru lurraldetik etorri zareten udaletako alkate zinegotzi eta Ezkuntza sailetako teknikari guztioi egun. Gaurkoan oraindik Eudeleko presidente funtzioetan aurkitzen den Iman Holandak egon beharko zukeen hemen, aurkezpen edo sarrera saio egiten, baina Madriden hartu dituen ardura berriek ezin izan diote utzi gaurkoan hemen egoten eta politiko zaigu orduan sarrera txikia egitea. Egia esan ere Iman Holandak gustora egongo zen gaurko antolatu den jardunaldiarekin, udalen zeregina Ezkuntzan. Betidanik defendatu izan duelako, toki erakunde eta ikastetxeen arteko elkarlana herrietako hezkuntza eredua lantzeko eta planteatzeko modurik eraginkorren bezala. Pozik aurkituko zen ere, hain zuzen ere, gaurkoa delako Eudelen egoitza berri honetan antolatzen den lehen lan jardun irekia. Euskadiko Eskola Kontseiluak, Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak eta Eudelen artean antolatutakoa. Gaurkoan, hezkuntzaren etorkizunaz mintzatuko gara, baina ikuspegi desberdin batetik. Hain zuzen ere, ikastetxeak, hezkuntza komunitateak gertuen daukan inguruneko ikuspegi batetik aztertuta. Udal komunitateen ikuspegitik hain zuzen ere. Erreflexio bateratu bat egiteko bidean. Zergatik hain ikuspegi hau? Inori etzaio arrotzea gertatuko toki erakundeok, udalok, berezkoak izan edo ez izan, urte luzeak daramatzagula herrietako umeengan, gurasoengan inbertitzen. Etorkizuneko gizartea osatuko duten gazteengan inbertitzen. Hori guztia herri bakoitzeko eskola komunitatearekin batera. Elkarlanean, ikastetxeak ez dira herrietan isolaturik bizi. Herrietako komunitateetan erroturik aurkitzen diren erakundeak dira eta gainontzeko elkarteekin gertatzen den bezala udalok harreman estua daukagu berriekin. Areta gehiago, esango nuke harreman estua hauek izan beharko genituzkeela, herri bakoitzaren bizitzan ikastetxeen integrazioa zer noraino heldu behar den finkatzeko garaia. Garapen komunitarioko estrategiaren barruan, etorkizuneko erronka diren bizikidetza, gizako esioa, hiritarko aktiboa lortzea, galdera bien inguruan hezkuntzak erantzun berriak eskaintzeko aukeran dago. Horretarako garrantzitsua da guztiok hezkuntzaren hobekuntzan inplikatzea. Etorkizuneko komunitateetan biziko diren generazio berriek izera aktiboa izatea nahi badugu, parte hartzen duten personak nahi baldin baditugu, garbi duke behar dugu bide horretan hezkuntzak paper garrantzitsua jokatu behar duela. Pertsonen arteko bizikidetza egokiago bat emateko herritarrak formatu egin behar ditugu. Eta formakuntza hori ere behar dute gizarteko desorekak saihesteko eta gizarte kohesionatu baten aldeko apustua egiteko. Dentro de esta jornada de trabajo organizado por EUDEL, el Departamento de Educación del Gobierno Vasco y el Consejo Escolar de Euskadi, titulado El papel de los ayuntamientos en educación, intentaremos elaborar una reflexión compartida sobre el futuro de la educación en nuestro entorno más próximo, en los municipios, desde lo local. Nadie pondrá en duda, como decía, que desde ese mismo ámbito, desde lo local, llevamos años invirtiendo en nuestros jóvenes, invirtiendo en las personas que formarán parte de nuestra sociedad futura, siempre de la mano de la comunidad educativa. Los centros escolares son instituciones que están integradas y analizadas en las comunidades locales, tal como sucede con el resto de asociaciones, los ayuntamientos mantenemos una relación muy estrecha con todos ellos. La educación como estrategia de desarrollo comunitario permite abrir nuevas respuestas a los retos del futuro, como son la convivencia, la cohesión social o la búsqueda de una sociedad, una ciudadanía activa, capaz de producir, promover, impulsar y aportar, en definitiva. La educación juega y jugará un papel primordial en la concienciación. Formar a las ciudadanas y los ciudadanos del futuro es necesario para lograr una mejor convivencia.
Además, la acción educativa es también necesaria para combatir las desigualdades y equilibrar la sociedad apostando por la cohesión social. Uztailaren bata, norbaitek pentsatu dezake, zer nolako data berezia, orain dela hilabete eskaz izan ditugu hauteskundeak, orain dela 15 egun eskaz osatu ditugu udalbatzak, udal askotan oraindik batzordeak eratu gabe daude, udalak oraindik funtzionatzen hasi gabe daude, hautetsi berri pila badago, eta bat batean, hiru erakunde hauek erabakitzen dute lan jardun bat antolatzea uztailaren batean. Zergatik, erantzuna oso erresa da, momentu hau da. Momenturik egokien hau da, batez ere datozen, o legeari berriari aurrean datozen lau urteak markatuko dituzten erabakiak hartzeko garaia hau delako. Zer izango diren udal bakoitzean izango ditugun erronkak. Ze dokumentu da, ze planea emendu, ze lege gintzaldi plan urteko kudeaketa, ze dokumentu egin behar ditugun. Ze paper emango digun hezkuntzari datozen lau urteetan egin ditugun gauza guzti horietan. Hezkuntza komunitateak, ze hezkuntza komunitatearekin markatu ze harreman eduki nahi dugun. Beraz, momentu horrein da, ezin ditu oporrak hartu eta oporrak eta gero lanean hasi. Oporra eta joan horretik lanak egiten hasi behar daude, hori argita garbi dago. Esan bezala, lanketa guztia horren hilabete horretan landu beharra dago, eta gaurko jarduladi honekin ideia edo pista batzuk ematen saiatuko gara, hain zuzen ere lan horri nolabait ere kriterio batekin aurre egin ahal izateko. 2017 bukaeran eta 2018 urte hasieran Euskadiko Eskola Kontseiluarekin batera proiektu piloto bat garatu zen Euskadiko bost herrietan. Horren berri ere gaurkoan izango dugu, eta horrek ere pistak batzuk emango ditu baita ere, udalaren berriren batek hezkuntza hobetzi izeneko proiektuan parte hartu nahi izango balu, zer bide jarraitu beharko lituzke. Baina nik amaitu horretik azkeneko gomendio bat egin honi zueke. Oso garrantzitsua da, itxuraz, gaia horren eredu da, gaur hemen daukagun asistentzia, uztailaren bat izanik zenbat jende etorri dan. Baina gonbite bezala, ez zaituzte egun nahi hemen agente pasibo bezala, baizik eta zuen parte hartzea ere eskatu nahi dizuegu. Horretarako bide emango da. Azkenean, bukaeran, izango duzue aukera parte hartze aktibo bat egiteko eta egia esan zuen guztion, denon, ekarpenak beharrezkoa dira nolabait ere gaurko lan jardun honi benetazko zentzu bat emateko. Beraz, nire gonbitea parte hartzera eta behar guztion barruan zerbait sortzen zaigun gaurko jardun aldi amaitu aurretik eta horrek bide ematen digun aurrera begira hezkuntzarekin garaturiko proiektuak norberaren herrian garatu ahal izateko. Mila esker guztiari.